Eta zuen ama ebilten zan hori lehenauko... Bai. Da zelangoa ziren? Are ziren gonak luziek, baltzak. Bueno, jaizietan nien edo zerien, gorrez bibitxo izan bostantzien baltza, da marinera zurize, gora arte zaharratu, da hemen olako bordeuek eta frunzek eta dagizena, da hemen puinuetan be bai, da erropa eleganti ziren bai. Bai hori bezan, klaro, hor be lehenauko distintzioa tauz, hori zen herederan jantzize. Da errentadoriek, puntilibako marinerak eta bakizu lehenauko geuzetan, bai. Ostantzini neurama marinerak eta untxeben neukibilko nekezenak gorde baneitzuen neukibiltzeko modukoak. Poli-politxe ziren, hemen sarratutxuek eta bordeu eta gero frunzetxuegaz da puinuetan be bai, da gero tokilantzeko txubet ganetik, da politxe gizetan ziren. Pañuelo egaz? Bai, nire ama bai. Bai.